Bueno, lehenengo eta behin, eta tamales, ez da, ba, hau prestatu genuenean, uste genuen, ba beste egoera batean egongo ginela iada, eta ez berriro ere Josu Uribe Etxebarriaren berehalako askatasuna eskatzen eta exigitzen. Eta oraindik ere ikusten dugu nola modu sinesgaitzean lusatzen ari den egoera hori, eta berriro ere eskaera hori egin behar dugu beste ezer baino lehen. Bere egoera ezin okerragoa izan, ez dago inungo aitzakiarik Uribe Etxebarria ez askatzeko, eta beste kasu batzuetan demostratua geratu da nola justiziaren mekanismoak berehala aktibatzen diren, komeni denean, baina kasu honetan urgentea denean ez da horrela gertatzen ari. Justizia eta legea ez du berdin aplikatzen Estatu Espainolak kasu guztietan, eta oso agerian geratzen ari da kasu honekin. Estatu Espainolaren agintariak burokraziaren atzean gordetzen ari dira, baina ez dute inorren gainatzen. Euren espetxe politika ankerrak eragindu Uribe Etxebarriaren egoera larri hau. Espainiar gobernua da, azkenengo aste hauetan gertatzen ari denaren errudun bakarra. Josu Uribe Etxebarria dagoen egoeran egonda, minbizi terminalarekin gaixorik, eta 10 egunez gozegreban, ordu bat bera ere gehiago ezin dute presoa txiki. Larrialdi humanitario baten aurrean gaude. Kontakizuna edo gertaerak nola joan diren ere, Euskal Herria Bilduren irakurketa egin nahi genuen, eta nolabait laburtzearren esango genuke Uribe Etxebarria presoaren inguruan gertatu dena, izaten ari dela sekula gertatu beharretzenaren kronika bat. Sekula gehiago gaixorik dagoen preso batekin gertatu beharrez dana. Eta nik uste dut hori dala guztionetatik atera behar den lezioa. Hau ezin da berriro gertatu. Hau ezin da berriro gertatu. Alderdi Popularraren gobernuak modurik krudelenean eta ulertezinenean muturrerainoko jolas makabro bat egiten ari da oraindik pertsona baten bizitzarekin, estatuko legalitateak berak esaten duenari bizkarra emanez. Talionen legea, mendekuaren legea bihurtu dute estatuaren politikaren ardatza euskal preso politikoekiko. Eta Josu Uribe Etxebarriarekin gertatu zen ari dena horren muturreko adibide bat da. Ezin da ahaztu, duela 7 urte jadanik diagnostikatu ziotela minbizia lehenengo aldiz preso honi, eta beraz harrezkero modu irregularrean mantendu dutela preso. Gaixotasun larriei buruz espetxe legediak berak esaten duena aintzat hartu gabe. Abuztu honen lehenengo egunean metastasia diagnostikatu izanak larritasuna maila gorenera eraman zuen, eta gaixotasunaren atzera ezintasuna eta pertsona honen hilzori egoera begibistan utzi zituen. Baina hala ere, beste 17 egun, oso luze, igaro dira, kasuaren larritasunak eskatzen zuen berehalako erantzun humanitarioari muzin eginda, eta Espainiako Estatuak nolabait esatearren heriotzaren korridorean mantendu egindu Josu. Zuzenbide estatu batek izan beharko lukeen jokabidearen kontrakoa, justu kontrakoa. Sekula ere ailegatu beharrez zuen egoera horretan, Josu bera goze greban sartu izanak larritasun hori areagotu egindu. Osasunerako eta duintasunerako edozein gaixok daukan eskubidea erreklamatu du Josuk, horixe ez gehiago eta ez gutxiago. Zer esan, egun hauetan da aste hauetan egin den mobilizazio dinamikari buruz. Esango genuke, jendearen erantzuna eta mobilizazioa zoritxarrez funtsezkoak direla. Bestela, oso ziur gaude Josuren kasua beste askotan gertatu izan den bezala oharkabean pasatuko zela. Azken aste eta egunotan preso politikoen aldetik eta herritarren aldetik egon den elkartasun da salaketa uholde hori gure ustez eredugarria izaten ari da. Modu baketsuan, kalera atera da, giza eskubideen errespetua eskatzen duen mezua.
Josu eta gaixo diren beste 13 preso politikoak berehala askatzea eskatzen duen mezua. Zoritxarrez diogu, mobilizazio eta ekimen hoiek guztiak egin ez balira, gai honek daukan larritasunaren kontzientzia nekez zabalduko zen egin den bezala. Euskal Herrian eta baita nazioartean ere. Zoritxarrez diogu, herritarren mobilizaziorik gabe, behin eta berriro ikusten dugu, Alderdi Popularraren gobernua bakearen kontrako norabidean tematua dagoela. Eta euskal preso politikoen eskubideen etengabeko urraketa darabilela, baita gaixo larri dauden pertsonen kasuan ere. Beste 13 euskal preso politiko gaixotasun larriekin daudela ere ezin dugu ahaztu, beraz gaur Josuren berehalako eta urgentziazko aske ustea eskatzearekin batera, hau horrez dela bukatzen gogoratu nahi dugu, beste 13 pertsona horiek ere antzeko egoeratan daudela, salbuespenezko neurri antihumanitarioa da pertsona horiek preso mantentzea, eta Espainiako gobernuak berehala askaditzan, zoritxarrez, etengabe jarraitu beharko dugu eragile sozial eta politikoak eta herritarrak elkarrekin mobilizatzen. Giza eskubide guztiak, euskal herritar guztientzako bete daitezen. Ez dugu beste horrelako kasurik nahi. Zer esan Uribe Etxebarriaren inguruan pasaden abuztuaren batetikona gertatutako guzti horren baitan, zer esan Euskal Herriko eragile politikoek jokatutako paperari buruz, bueno, labur bada ere, ikusi dugu nola hemengo Alderdi Popularrak berriro ere erakutsi duen bakearen kontrako abanderatua dela, sufrimentuaren apologia, mendekuaren diskurtzoa astindu duela, eta hori, salagarria izateaz gain, demokraziaren eskubideen ikuspegitik, gero eta ulertezinagoa ere bada, Euskal Herrian eta baita nazioartean ere. Ez da ulertzen mendeku goze hori, bakeranzko pausoak eman beharrean. Aipagarria deritzogu ordea eta baita txalogarria ere PSF-ko Ipar Euskal Herriko bi diputatuek, Silvian Alo eta Colette Capdevielek, gai honekiko lehenengo unetik erakutsi zuten engaiamendua, mobilizazio herritarrean parte hartuz, barne ministroarekiko gestioak egingo dituztela ere aginduz, eta horren kontraposizioan edo faltan bota duguna da antzeko jarrera humanoa eta antzeko maila politikoa bai PSE-rengan eta bai Eusko Alderdi Jeltzalearengan. Siglen gainetik esango genuke, herri honetako kultura politiko guztiak izan beharko ginatekela gai, funtsesko gaietan oinarrizko akordioetara iristeko, eta hoien alde lan egiteko. Eta pertsona guztien oinarrizko eskubideen errespetua gai hoietako bada, gai ardatza da gure ustez. Euskal Herrian bizi dugun egoera berriak politika konpromisoz eta maiuskulekin egitea horixe eskatzen digu fribolitateak behingoagatik alde batera utzita. Azkenik, biharkora begira jarriko gara, Euskal Herria Bilduk bat egiten du Herrira Mugimenduak biharko egin duen urgentziazko deialdi horrekin, bihar 12:30 Euskalduna jauregi aurrean batzeko deia egiten diegu, giza eskubideen alde dauden Euskal Herritar guztiei, besterik gabe, siglen gainetik. Giza eskubide guztiak, Euskal Presoak, Euskal Herrira, izango da leloa, eta ordurako Josu Uribe Etxebarria arrasaterako bidean, etxerako bidean egon beharko luke, ala bedi. Eta horrela bada, arnasa sakon hartuta eta indar berriturik eskatuko dugu beste 13 preso gaixo larrien berehalako askatasuna. Baita euskal preso politikoen zigor luzapena eta sakabanaketa ere bukatzea. Euskal Herria Bilduk orain arte bezala, gero ere bere konpromiso osoa jarriko du Euskal Herrian bakea eta demokrazia posible egingo duen prozesu hau sendotzeko. Eta norabide horretan funtsezkoa da gure ustez indarrak biltzen jarraitzea Euskal preso politikoen gaia konponbidean jartzeko.